Arrotzarena. Atea zabaldu nuen. Niri begira neukan eskalet trazako gizon lerden bat, bere bekain ilesarrien itzalpetik. Goitik behera aztertu ninduten haren begiek. Aspaldi ikusi gabeko lagun zaharra banindu bezala. Baina nik ez nuen ez lagun ez ezagun eskalet trazako gizonura. Brastakoan edatutako laino itxiari oizaion izuzirrarak otzikaratu ninduen. Arrotzak atzerantz giratu zuen burua etxe aurreko ordoki idor zabalerantz. Eta begiak argiti babesteko, eskua kopetara eraman ondoren, luza zegontzen begira. Norbaiten bile zabilela iruditu zitzaidan. Lagunena ala etzaiena ezin esan, deus ere ez balitz bezain eroso baitzegoen. Gero, hitzik esan gabe, hanka baluzatu, gero bestea, eta etxera sartu zitzaidan bere jarreran deus ere bitxirik ez balitz bezain lasai. Sarrerako bazter guztiak meatu zituen, harik eta begiak astiro pausatu zituen arte. Liburutegia eta eskaratza bere izten dituen behirateko irudian jarrita zeukan arreta. Hainbat neurri eta koloretako behirakiez osatutako marrazkiak bi zati zituen nagusi. Irudiaren bi alboetan gorantz mugalana egiten zuen apainduraz gain. Batetik, belardiaren erdigune geometrikoan, irudiaren gunea ageri zen. Bi zaldi aurrez aurre. Buru beltza bata, buru zuria bestea. Zut zeukaten bizaldiek lepondoa, eta xehetasunen bat gora bera simetrikoak ziruditen.